Polarizazio ariketa tipikoa daukagu hemen. Helburua izaten da ja beti transistorea polarizatzea gune aktiboan. Eta hortarako erabiltzen da hemen basean, begiratzazue, bi resistentzia hemen konektatuta goiko elikadura da. Ez daukagu hemen UVB beste iturri bat, hemen beste iturri ezberdin bat honentzat. Eta hau konfigurazio oso tipikoa da transistore bat aktiban egoteko, amplifikadoreak eta bar egiteko. Gauza da hemen daukagula igorlean emisorean hor erresistentzia bat, honek zaitu behar du pixkate kontuak, igorlearen tensioa zelako 0 edo ezaguna. Orduan hau, konfigurazio oso tipikoa da, eta nik uste dute ariketa zailenetako bat, eta hemen erabili behar dugun trukua, nik hemen erabili behar dudan izan behar da. Bale, hasiko gea, datu guztia ditugu, beta eta demar, eta dena kalkulatu beharko dugu. Ia ordene hasi gaitezen pixkatxo bat pensatzen. Erditik entzen maniz, ia begira. Orain, zer daukagu hemen? Hemen base intensitate bat. Hemen I izan behar dugu, I azpi E, hemen I azpi C, I azpi C, orduan hemen Kirchhoff nodo bat daukagu, ez da, iregatzen direla hauek, aktibo suposatu behar dugu beti, aktibo pensatu behar dugu, aktibo gunean, aktibo dagoela, pensatu behar dugu, gaien eta norla esegen behar da. Zer gehiago hemen, hemen beste intensitate bat, I bat, hemen beste bat, I azpi bi, hemen Kirchhoff bat, zeren hau banatzen da honetan eta honetan, hor Kirchhoff beste bat, bi ekuazio, ez ezagun, ez dakit zintu baterako ziren, posible izango zan egitea, marrazten badugu hemen aktibo eredua, posible izango zan bi Kirchhoff egitea, bat hemen, egia esan ez dakit nola aterazkoa. Zeren, ariketa hauek beste modu batera egin behar ditugu. Simplifikatu behar ditugu, kendu behar ditut. Intensitate hauek, I bat eta I bi kendu behar ditut, eta bakizu zer egin behar dugun? Begira, subzirkuito hau dela, hau bera, berrez marraztu behar dut, hemen, 16 voltio. Erresistentzia bat hemen, R bat. Beste bat hemen, R bi, eta hemen VB, eta hemen lurra, banandu egin dut, zati aukendu dut, pixkatxo bat hemen jarretzen dut transistoreak, gauza da nik zirkuito honi bakizu zer egin behar diotan. Honi egin behar diot, tebenin egin behar diogu, zeren simplifikatu behar digu gauzak pila bat. Ez dituk izan behar hemen biadar, baizik eta bakar bat erresistentzia bakar bat, beste tensio batekin, tebenin egin behar diogu atal hori. Eta horrelaxeko zirkuitotan, hor ariketa batzuk badituzue, igorle resistentzia batekin hemen, RC, eta horrelaxe polaritzatzen baldin baditugu bi resistenziekin basea, tebenin egin behar diogu zati honi. Eta hau, ordezkatu behar dugu, bere tebenin baliokidearekin hemen VTH bat, plus minus, eta hemen erresistentzia bakarra. RB, jarriko dut, bai. RB, edo RTbenin, igual, argi hau izateko. RTbenin, venga. Eta hau izan behar da gero, base hau, konetatu behar dugu gero, ontara. Bale, ni orain hau tebenin egin behar dut, eta gero jarriko dut zirkuito osoa bere ereduarekin eta guzti. Ia, venga, ia. Tebeninek zer zian. Iturri honen balioa da, zirkuito honetan, hemen daukagun tensioarekin ordezkatzen badegu. Beira, tensio zatitzailea. Beraz, VTH, izan behar da, tensio zatitzaile honen balioa hemen. Ja, 16 voltio izango zala, jarriko dena VCC, bider azpiko erresistentzia, zati bien batura, betikoa. Edo, Kirchhoff egiten baduzte, berdin atera behar duzte. Ja, 16 bider, 9,1 kilo ohmio, zati bien batura, 62, 9,1 kilo ohmio, eta hause, ateratzen da, 2 voltio gutxi gura bera, pixka gaixo, 2 voltio. Iturri hau 2 voltio izan behar dira. Hau da, 2 voltio. Eta tebenin hau zein da? Pues, hemendik begiratuta ikusten dugun erresistentzia. Pertsonatxo bat jartzen badegu hemen, ailegatzen danuntza, talde batera erresistentzia bat, eta beste batera beste erresistentzia. Tensio iturriak balioa betuta. Beraz hau lurrera izango genuke. Hau balioa betzea izango zen lurrera eramatea betzela, orden daukagu. Hemendik lurrera erresistentzia bat, eta hemendik lurrera beste bat, paraleloan RTH da R bat. Paraleloan R bidekin. Eta hau kalkulatuta, niri atera zait, 7.935 ohmio. Eta orden, honekin ordezkatu behar dugu, hau dena. Ez du asko simplifikatu,
baina eski orain ez dugu izan behar bikirtxo, baizik eta begiratzen zuen. Horen jarri behar dut zirkuito hau, eta jarri behar dut ja, aktibo ereduarekin. Ia, orain esan dugu dela 2 voltio, VB, jarriko dut honi, edo tebenin, nahi duzuna, orain hemen RB izango zirela 7.000 beratzen da horiek, hemen lurra, bi resistentzia hauek orintxe hau dira, eta nodo hau zan hau, beraz, hemen orain izan behar dugu, transistorea. Eta transistorea marraztu beharren jarri behar dut ja bere eredua aktiboa. Orduen hau, basea baldin bada, igorlera 0,7 voltioko iturritxo daukagu, hemen igorlea eta kolektorearen artean mendeko intensitate iturria, horrexe, hemen IC berdin beta bider IB, aktibo den bitartean, hemen goian daukagu IC baldarra, hemen VCC berdin 16 voltio, eta hemen goiko resistenzia RC, bere balioa hortik hartu dut. Eta hemen azpian igorlean, hau kolektorea, hemen azpiko resistenzia. RE, balioa gero hortik hartuko. Orduen, zirkuita horrelaxe simplifikatu du. Izan behar nodo bat, orain maila hau daukagu bakarrik, eta hau egin beharko dugu, orain arte esan dizudan bezala, hemen resistenzia baldin badaukagu, honen maila egin behar dugu, hemen izango genuke baseko resistenzia, sartzen dena basetik, hemen izan behar dugu igorlearen intensitatea, batutzen ditula hau eta hemen iratorrena, eta IC, eta orden maila hau egin behar dugu, horrelaxeko zirkuitoak ebazteko gogoratzen baduzu. Ia, ordene, maila honetan zer daukagu. Gizontxoa edo personatxoa barkatu jartzen baldin badegu, 2 voltio horiek erorri behar dira. Hemen, eta hemen. Beraz, 2 voltio horiek erortzen dira. Bueno, igual dena jarri behar dut. VB. Ken. IB. Bider RB. Ken 0,7 jarriko dudala VB bezala. Ken IE. Bider RE. 2 voltio horiek hor erortzen dira osotara. Edo igotzen dena, berdin jisten dena. Nahi duzuen bezala. Terrein hemen zer egiten genuen, jartzen genuen IE, IB menpe, zen IE da, Kirchhoffek esker, IB gehi IC, IC denez beta bider IB, aktibo gunean, hori supuesto dugulako, bestela ez, Eta hau izan behar da, IB bider beta gehi bat, hau da, laro gehi eta bat. Orden, hau sartzen baldin badegu, hementxe, ekuazio honetan daukagu bakarrik ez IB ez ezagun bakarra bezala, bale? Hau bakarrik IB izan behar dugu ez ezagun bakarra. Orden, hemendik IB ateratzen zait niri berdin 21 mikroamper. 21 mikroamper, gutxi gora bera, dezimal bat direla eta mikroamper. Listo, orden, zuzenean kalkulatu dezakegu IC, izan behar dela beta bider IB, edota 80 bider 21 bider 10 minus 6, eta hau aterata 1,78 miliamper. Beste datu bat kalkulatuta. Zer gehiago kalkulatu dezakegu, ja? IE, IE izango zen, hau gehiago. Zuen dakusten dut. Zin kalkulatu dut urrengoa, VB edota nodo honen tensioa. Dala honen berdina, hemen zirkuito honetan. Nodo honen tensioa, nola kalkulatu dezakegu, pues IB baldin badakigu, pues egin dezakegu personatxoa hemen jarri eta nutza joan. VB izan behar da. 2 voltio, ken hemen horretzen dena, igual jarriko dut. VB, ken IB bider RB. Hau da, berdin. 2 voltio bider. 2 voltio ken 21 mikroamper. Bider RB zenbat zan, 7.985. Eta hau, atera zait niri 1,1 voltio. Tebeninen baliokidea zan bi, eta orain puntu honetan daukagu 1,1 voltio direla, hemen daukagunak. Hemen ditugu 1,1 voltio zirkuito honetan. Eta azkenik VC. Hau da, hemen, zen VC izango zen. Izango zen VB ken VB, ken 0,7. Beran, 1,1 ken 0,7, 0,4 voltio. Barkatu, emaitzak, gaizki. Hau, atera zait, 1,8. VB 1,8.
eta VE, atera behar da, 1,8 1,1 voltio. 1,1, ja. 1,1 voltio. Oraintxe bai. Ondo dago. Horixe da bai. Venga, orain VC. VC zer egin dezakegu hemen kalkulatzeko VC. Ize. Ize badakigunez, pues egin dezakegu, hau, ken hemen ertzen dena, egin dezagun horrela. VC da, VCC, ken, IC, bider, RC, edota. Amasei? Ken, ez da egita ondo egin dudan, baina, bueno, jarraitu ezagun. Amasei, ken, IC, 1,78 miliamper, bider, RC, 3,9 bider 10 3. Eta maitzetan, gaizki daukat, zeren erabili dut hemen, hogei, orduen izango zen, eken, beratzi, ken lau, 5,5 voltio. 5,5 voltio. Vale? VC, hau. VE, esan dugu, hau. Beraz. Konfirmatzeko, asetuta dagoela, begiratu beharko dugu, hau 0,2 voltio baino altuago dela. VC, 5,5 eta VE, 1,1, eta hau 0,2 baino gehiago denez, ok, aktibo dago, ok, eta egin ditugun kalkulak, pues, onak dira. Zirkuita horrela dago, eta balio guztiak hemen txeditu.